Hartza eta tximeleta sarea. Hartza basoan bizi zen. Gehien paseatzea gustatzen zitzaion. Aintzira ondoan lokuluskak egitea eta zuhaitz artean aurkitzen zituen gauzak biltzea. Egun batez, tximeletak harrapatzeko sare bat ikusi zuen adar batetik zintzilik. Zer egin ote nezake honekin? Galdetu zion hartzak bere buruari. Aintzirara iritsi zenean, hartzak tximeleta bat ikusi zuen uretan. Hosto baten gainean jartzen hasi, oreka galdu eta plast erori egin zen. Hegalak busti-bustia zeuzkan, eta ezin zuen hegan egin. Hartza urertzean eseri zen, sareari indarrez heldu eta uretatik atera zuen tximeleta. Ondoren, kontu handiarekin, mutur gainean jarri zuen ehortzen, eta tximeleta esnatu zain geratu zen. Begiak ireki eta non zegoen ikusi zuenean, izutu egin zen tximeleta, eta hegan joan zen, hartzak miarekin harrapatuko zuen bildurrez. Egun hartatik aurrera, tximeleta bat aintzirara erortzen zen bakoitzean, atera egiten zuen hartzak eta lehortzen jartzen zuen bere mutur handiaren gainean. Baina beti berdin gertatzen zen. Tximeleta esnatzen zenean, hegan joaten zen. Udaberriko goiz batean, tximeleta erraldoi bat iritsi zen aintzirara. Hartzak inoiz ikusi zuen handiena. Dantzan eta hegan zebilen bitartean, haren hegalek diz-diz egiten zuten eguzkitan. Tximeletara uretara hurbildu zenean, arrain batek isatsa astindu eta busti egin zuen, blai eginda zegoen eta erori egin zen aintzirara. Hartzak uretatik atera eta lehortzen jarri zuen, beti egiten zuen bezala. Hegalak hain zituen handiak erabat estaltzen zien muturra. Esnatu zen halako batean tximeleta, eta geldi geratu zen, sorginduta bezala, hartzaren begi beltzen aurrean. Salbatu egin nauzu, esan zion eskeronez. Ni hegalatx naiz, eta zu? Ni hartza, erantzun zion erdi lotxatuta. Elkarren lagun egin ziren, hartza eta hegalatx. Denbora asko ematen zuten elkarrekin. Tximeletak izugarri maite zuen belarrietan kili-kili egite hartzari, eta ezkutaketan jolastea. Hartzak oso atsegin zuen basoko istorio ezkutuak kontatzea tximeletari, eta haren antenetan goxe putz egitea. Egun batez, tximeleta bat aintziratik atera nahian zebilela, irriste egin eta uretara erori zen hartza. Atzaparrak halako indarrez astintzen zituen urazpira joateko, itxaso zakarren itxura hartu zuen aintzirak. Hartzak ez zekien igeri! Hegalatxek lagundu egin nahi zuen hartza, baina zipristinak oso handiak eta bortitzak ziren, eta bildurtuta, zuhaitzen artetik desagertu zen. Basoko animaliek ere, ez zekiten nola salbatu. Bat-batean, kolorez betetako odei batek estali zuen aintzira. Tximeleta odei bat zen, hartzak luzaroan salbatu zituen guztiak. Beren zangotxoekin heldu eta luma bat baritz bezala altxatu zuten hartza. Tximeleten egoekin, airean joan zen hartza menditontor bateraino. Hara iritsita,
eguzkitan jarri zuten lehor zedin. Hartza losakonean egon zen zenbait egunez. Ilundu arte berotzen zuen eguzkiak. Gaua iristen zenean, tximeletak tapatu egiten zuten, oztu ez edin. Azkenean, arratsalde batez, esnatu zen hartza. Hari begira zeuden tximeletak. Begiak ireki zituela ikusi zutenean, egan hasi ziren pozaren pozez. Egun hartatik aurrera, tximeletak inguratuta ibiltzen da hartza, eta bazterrik bazter eramaten dute. Batzuetan odeietan egiten du lokuluxka. Katilukada bat hartzen du ilargiarekin, eta noizean behin lehengusuak bisitatzera joaten da hartz zuria eta panda hartza. Baina gehien, Egalas lagunarekin entzira onduan esertzea gustatzen zaio. Eta tximeleta bat uretara erortzen denean, handik atera eta lehortzen jartzen du, bere mutur handiaren gainean.